Eskerrak eman nahi dizkiegu ordiziarrei hasieratik erakutsi duten jarreragatik. Oraindik gomendioak baino ez ziren irizpideak jarraitu dituztelako eta nola ez, eskerrak bihotzez, 80tik gora ordiziarrei izena eman dutelako gehien behar duten pertsonei laguntzeko sortu dugun voluntario poltsa horretan. Voluntario poltsa hori kudeatzeko irizpideak eta protokoloa orain finkatzen ari gara, benetan segurtasun neurri guztiak eta kontakturik ez dagoen harreman bat finkatzeko. Ongizatetik lanean daude dagoeneko benetan behar duten pertsona hoien zerrenda osatzen eta banan-banan deitzen joango gara eta voluntarioekin irizpide guztiak finkatutakoan lotzen. Ostiralean plazaratu zen bandoa berritu dugu eta gaur bando berri bat jarri zaizue guztiei atarietan alarma egoerak ezarri dituen neurri berriak azaltzeko. Udaletxea itxita dago eta herritarrek harreman bideak telefonoz eta helbide elektroniko bidez egin beharko dituzte. Edozein kasutan, lasai, tramite guztien epeak atzeratu direlako. Beraz, oraintxe bertan, ez dago atzeratu ezin daitekeen tramiterik. Udaletxea itxita dagoen arren, hemen lanean dihardugu, egoera honi ahalik eta erantzun azkar eta egokiena emateko. Eraikin itxietan ere lanean darraigu eta bertan mantenu lanak, udararako aurrikusita zeuden lanak eta beste gainerako konponketak egiteko aprobetxatuko dugu. Larrialdi plana aktibatuta dago eta krisi maila ere eratu dugu hartu beharreko erabakiak hartzeko. Gaur bertan, merkatalgune handietan jende pilaketak ekiditeko ilarak antolatu ditugu eta herriko dendetan ere irizpideak banatu ditugu zoruan zinte itsaskorrarekin espazioak mugatzeko eta segurtasun neurriak gogorarazteko. Gaur arratsalderako aurrekontuak onartzeko ezohiko plenoa deituta zegoen eta prest geneukan pleno aretoa segurtasun neurri guztiekin ospatu ahal izateko. Azkenean ordea, alarma egoera honek ekarri dituen salbuespen baldintzekin derrigortuta gaude bertan bera uztera. Erabaki zaila izan da, ondo pentsatutakoa, aurrekontuak ezinbestekoak direlako, baino are eta gehiago bizi dugun horrelako egoera bati aurre egiteko. Edozein kasutan, alarma egoera hau amaitu eta biharamunean onartuko ditugu ordiziarrentzat ezinbestekoak diren aurrekontu hauek. Animo eta bitartean jarraitu etxean eta izan dadila ordizia eredu.